Save the Children erakundeko presidentea daukagu hemen, presidente berria du erakundeak, eta gurekin da gaur hemen, biba Pilar Calzada! Hama Pilar! Pilar! Pilar, mila esker bisitagatik, eskerrik asko zuei. Bueno, udan gaude eta pentsatzut gehienok ditugula hemen txikitako ume garaitako udako oroitzapen politak eta zerbait badugu hor gogoan. Uda umeentzat garai polita da, baina ume guztientzat? Ez, hori da kontua. Zorionez, gehienok, askok, oroitzapen eder horiek dauzkagu. Eta hala nahiko genuke ume guztientzat, baino ez da horrela izaten, ez da gutxiagorik ere. Begira, adibidez, udan, bestelako auzien artean, gertatzen da udako aztualdia edo deitzen duguna, ez da? Eskola garaian nolabait aurrek jasotzen duten guztia, desagertu egiten da udan. Sistemak ez die ematen, ume askok nahita ezkoa dutena, bueno, ba, azkuntzan, gurpil horretan jarraitzeko. Beti pentsatzen dugu, bueno, hori etxekon zerregina da, edo familiarena, edo lagunena, bueno, ba, familia guztietan, eta ingurune hurbil guztietan, ez dago zoritxarrez, gaitasun berezkorik esan dezagun, horri eusteko, beraz, gertatzen da, eta oso neurtuta dago, esate baterako, eskolara itzultzen direnean, galera bat gertatzea, bueno, inguruan adibidez nun jolas egin ez zaukaten aurrak, guk ulertzen dugun eta zorionez gehienok daukagun umetako esperientzia hori berez ez daukatenak. Beraz, uda zoragarria izatea nahi genuke aur guztiontzat, baina hori ez da berez aur direlako gertatzen, baizik eta inguruan, ba, denok kezkatu egiten garilako hori hala izan dedi. Udako aztualdia esan duzu. Aztualdia, bai, bai. Kontzeptu interesgarria, eta gogorra ere bai, esan duzunatik, garapenean eten bat dagoelako, ez da? Bai, bai, eten bat gertatzen da, eta gainera, era horretako etenak oso neurtuta daude, bereiziki ingurune zaurgarrietan bizidiren aurrek behar izaten dute normala den bezala, laguntza hori edo apoio gehigarri hori, ez da? Behar dute, eta ez da berez, graziosoki ematen dugula, baizik, eta beren eskubi bidea dela. Ze aurrek eskubide hori dute garapen osoa izatekoa, hezkuntza duina eta bere neurrikoa jasotzekoa eta bar eta bar, ezta? Gero behar bada ere etxe guztiak ez dira igualak eta iguala aurrasko eskolan hobe daude etxean baino eta claro, eskola bukatzen denean ere hori eske udan ematen du dena paratzen dela, eh? Dena gelditzen da. Dena gelditzen da. Dena gelditzen da, eta gure parametro normaletan edo esaten dugu ze ondo, deskantzatu egin behar dute. Bueno, deskantzatu behar dute, bizitza normalean garapen normal bat baldin badute. Ze ondo, familian egon behar dute. Beti ere familia zaintzailea baldin bada, babeskorra baldin bada, eta hori ez da beti horrela. Kasu batzuetan, berez ez delako, eta beste kasu batzuetan ere, udan esate baterako orain, eta udako jardunaldiak eta antolatzen ditugunean, udako, bueno, kanpamendu ze horiek, ba ikusten dugu, hori gabe, ume asko eta asko etxean bakarrik egongo liratekela. Gurasoek lan egin behar baldin badute, era askotako zirkustantziak daude, naiz eta orokorrean pentsatzen dugun aurra, guk irudikatzen dugun izaki zoragarri beti zoriontsu eta jolas hain zuzen. Eta zoritxarrez ez da horrela kasu guztietan. Pilar, Save the Children nazioarteko erakundeak, Espainiako presidente, izendatu zaitu, aurren eskubideen alde egiten duzu lana, baina zein da zuen eguneroko lana, ze esparrutan aritzen zarete? Bueno, gure bisioa, gure guk irudikatzen dugun eta posible den mundu bata, zeinean aur guztiak beren eskubideen jabe dira. Eta berriro diot, eskubide kontua dela. Ez dela soilik gabeziak estaltzearena. Aurrak ez dira eskubideri gabe jaiotzen diren pertsonak eta 18 urte betetzera iristen direnean ez dakigu zergaitik hola mirari bat gertatzen da eta de repente izaki bihurtzen dira. Ez, aurrek eskubideak dauzkate eta eskubide horiek gainerako giza eskubidean bezala bete egin behar dira. Claro. Orduan, gure esparruak zein diren, lehendabizikoa eskubide horiek aldarrikatzea. Eta eskubide horiek benetan ezarriak izan daitezen eta aurrak horien jabe izan daitezen, lan egitea intzidentzia deitzen dugu, hau da, guk aldaketa iraunkorrak eskatzen ditugu. Ez da, hau, gabezi hau nola edo ala estaliko dugun. Badakigu urgentziazko
egoeratan parte hartu behar dugula, baina bereiziki epe luzeko aldaketa horiek sustatu egin behar ditugu. Gero, aipatu dugu oraintxe bertan, udako aztualdia aitzaki hartuta, hezkuntza errefortzua egiten dugu, aisialdiko jarduerak antolatzen ditugu, bereiziki, egoerarik zaurgarrienetan dauden aurrekin. Aur pobreziaz ez da hitz egiten, eta aur pobrezia ikeragarrizko arazo bat da, ez bakarrik gurean, konparatzen baldin badugu inguruko beste herri batzuekin, agian Euskal Herrian hobeto gaude, eta datuek horixe esaten digute, baina ez da onargarria. Ez da onargarria Espainia, esate baterako, eurozonako laugarren herria da gaitasun ekonomikoari dagokionez, eta aur pobreziari dagokionez, zerrendan, Europako herri guztietan, atzean soilik Bulgaria eta Rumania daude Espainiaren atzetik. Bai, Espainia dago... Ez da onargarria. Horrek esan nahi du etxeko lanak egin gabe dauzkagula. Etxeko lanak aurrei dagokienez, zalantzari gabe etxeko lanak egin gabe dauzkagula. Eta berrago, ez dugula gure burua horri ikusten. Ez. Nik uste inorke lukela esango hor gaudenik. Bakizu ez egertatzen den aur pobreziarekin. Galdetzen baldin badizuet, zein da aur pobrezian dagoen aur baten erretratua, erretratu robot hori. Irudikatuko dugula denok garai bateko pobrezia, Dickensen pobrezia, eskalea, zikina, kalean, lapurra eta hori ez da gurea bezalako gizarte, ongizatean, azitako gizartetan, hori ez da pobrezia. Pobrezia da esate baterako etxean bera bakarri gelditu behar den aur hori. Pobrezia da etxe bizitza duinik ez daukan aur hori, eta asko dira gurean. Pobrezia da hezkuntzak ematen ez duena, inolaz ere jasotzerik ez daukan aurra. Eskolan egon ala ez egon, esate baterako, ehunean otordu desiente bat egiteko aldea egiten duena. Hori ere pobrezia da, neguan berogailua piztu ezin dutenak. Eta horiek, gurean ere badaude, eta gainera gero eta gehiago dira, zeren desberdintasun ekonomikoak handiagotzen ari dira, krisitik krisira ari gara, eta guk lan egiten dugu aur benetan zaurgarriekin, hau da, otordu horren falta nabari duten aurrekin. Eta horiek ez dira soilik hor munduko beste puntan topatzen ditugunak. Munduko punta guztietan ere lan egiten dugu, ze nazioarteko erakunde bezala horretan ere egiten dugu, baina bi arloetan ere egiten da, emergentziak eta atarnitzen ditugu, baina baita ere etxean bertan lan egiten dugu. Orain presidente zara, zeintzu dira zure presidentetzaren erronkak eta helburuak? Erronka nagusia da, aipatu duzuen ez ikuste hori, nolabait, mai gainean jartzea, behin eta berriro esatea, aurrak eskubide dun pertsonak dira. Ez dira izango, badira. Eta eskubide horiek gainera markatu egiten digute, gizarte antolatzeko orduan, utxune asko dauzkagula. Esate baterako, aurrak existitzen dira, baina existituko espalira bezala, jarraitzen dugu gizarteak, ez ditugu entzuten. Orain hauteskundeak datoz, berriro, adinez ezin dute botua eman, baina ezin dute parte hartu inolaz ere, beren eguneroko zerreginetan, beren eguneroko bizitzan eta etorkizunean, ikera arrisko iragina izango duten erabakietan. Eta aurrek gizartean parte hartzeko eskubidea dutela dio aurren eskubideen kartak. Estatu, gure inguruko estatu guztiek izenpetu dute karta hori, baina bete ez da betetzen. Beraz, erronka nagusietako bata, hortan, aldugun neurrian behintzat hori azalera ekartzea, eta gure proposamenak egitea, aurrek benetan gizartean erabaki guneetan parte har dezaten. Eta hori nola egiten da? Aurrek nola hartu dezakete parte erabaki gune horietan? Ba, mila modutara beti ere beren gaitasunetara egokitzen baldin baditugu parte hartzeko espazio horiek. Esate baterako, herri baten, aurrekontuak. Aurrekontu irekiak, ez da, oso modan jarri den kontu bat da, eta bizilagun guztiei eta eskaintzen zaie aukera, esate baterako, zertan inbertitu behar den dirua, irian bertan ze espazio ireki behar dira, bezakite, aisialderako, zer egin espazio publikoekin, eta bar, aurrentzako prozesurik ez da izaten.
eta aurrak dira espazio horietan bizi direnak. Egia da, erabiltzen dituzten gehienak hala da. Eta aurrak dira esate baterako eskola bizitzan jodezagun. Ordutegiez, nik uste dut, iritzi bat izango dutela. Seguro, bai. Bai, noski. Egia esango dute gainera. Bai. Pentsatzen dutena esango dute. Eta parte hartzeak ez du esan nahi, eskatzen dutena nahi eta ez eman egingo zaienik. Baina nola nahi dugu gizarte heldu bat, implikatua gizarte erabakietan, txikitatik ez bada hori lantzen. Osa, eskubide bata, hori hasteko, baina horrez gainera, bueno, gizarte askozaz ere demokratikoago, parte hartzaileago, eta nire ustez, eraginkorrago ere, bai? Bai. Guztion iritziak entzuten baldin baditugu, erabakiak hobetu egiten dira. Bueno, aurrak ere guztiok horren barrean sartu egin behar ditugu. Baina, Pilar, estatu baten agenda politiketan, hau lehentasunezko puntu bat da? Guretzako bai. Bai. Eta behin da berriro esaten ari gara, ala beharko lukela izan. Etorkizuna dira, azken... Badira, etorkizuna hori dudik ez, baina orainaldia ere badira. Claro, claro. Eta demostratuta dago, era guztietako ikerketak egin dira, demostratuta dago askozaz ere eraginkorragoa dela arazoa sortu baino lehen esku hartzea, gero arazo horren ondorioak emendatzen saiatzea baino. Dira, ba hori aurren eskubide dagokienez ez da egiten. Oso nabarmena da, alderdi politikoek beren programatan jasotzen dute, baino gero ez da inolaz ere lehentasuna, inolaz ere ez. Oraintxe, bueno, ba, kanpaina dela eta guk ere gure kanpainatxoa jarri dugu martxan, eta eskatzen duguna da, bueno, kanpainaren leloa da edo nik ez dut botua emango, emantzazu botuan ere izenean. Hain zuzen ere eskatzeko alderdi politikoei kontuan izan dezaten, eskubide enfokea aldarrikatzen baldin badugu gizarte politikak egiteko orduan, eskubide horiek aurren eskubideak ere barne hartu behar dituztela. Eta, bueno, neurri oso oinarrizkoak kontuan hartuko balira, politika publiko bilakatuko balira, ikeragarrizko aldea, hobekuntza izango litzateke, baina ez belaunaldi baten, urte batetik bestera. Esate baterako, 0 eta 3 urte arteko hezkuntza bermatuta balego, bermatuta publikoki bermatuta balego, imaginatu ze aldea izango litzateken, milaka aurrentzat. Eta hori, eskura dago, ekonomikoki bideragarria den neurria da, beti esaten dugu, aurren eskubideen kontua udala kontsensu maila oso altua lortzen duen zera bat, jende guztiak esaten du, bai, bai, bai. Baina gero? Baina gero? Baina gero non dago lehentasunak ezartzen direnean? Non dago debate publikoan? Nola bermatzen dugu ala dala? Nork defendatzen ditu aurren eskubideak ze alderdi politikoak ez dira? Baina gero aurrak eurak ere ez, zeren ez dute parte hartzeko aukerarik. Hor kontra esan, haundi bat dago. Gauza askotan gertatzen zaigu. Akzioa falta, diskursoa, danok ezagutzen dugu, danok ideia badugu, baina hori egin behar da, akzioa behar dugu. Hitzetan ezin gara gelditu. Eta askotan hitzetan gelditzen gara, eta guretzako, gure gotxo gara bera, nizarrago naiz, baina gure adin moduantan gauden ontzat, argen ezaken hola biteko plan gintza. Esaten ari garena da, galtzen dugun egun bakoitza berreskura ezina dela ume bat entzat. Berreskura ezina da, ez da itzuliko. Eta txikitan sufritzen diren gabezi horiek marka handia uzten dute. Bizitza guztirako. Bizitza guztirako. Eta eredua izanik, eredua izango gara aurroientzat. Bai, bai, bai. Dudarik ez, dudarik ez. Aizu Pilar, eta Euskalderiari dagokionez, umen pobrezia nola gaude? Bueno, ba gaude, eta zoritxarrez ikusten ari garena da, aurren pobrezia ikertzen dugunean, pobrezia orokorrean, azkenengo urte hauetan, eta COVID-aren impactua oso handia izan da, lehendik zetorren ari gehitu egintzaio hori, ikusten ari garena da, desberdintasun ekonomiko eta sozialak handiagotzen ari direla, beraz, hori berez, ja,
aur hoien kaltetan doa, baina neurtzen dugunean aur pobrezia eta populazioaren batez besteko pobrezia maila ikusten dugu aurrena beti dagoela puntu batzuk koska bat gorago. Beti. Horrek esan nahi du, aurra izatea pobrezia edo zaurgarritasun arrisku faktorea dela. Zein da perfila gurean, ba, konparatzen baldin badugu estatuarekin hobeto gaude, desientez hobeto gaude, kezkatzen gaitu bereiziki alde hori ahonditzen ari dela, azken urte hauetan ikusten ari garela, bueno, ba, alako erreten ahondi bat sortzen ari dela, eta bildur gara, benetan posible izango ote den, azter batetik bestera pasatzea, ez da? Gurean, babes neurri gehigarri asko ditugu, hori ala da, oinarrizko errenta bermetzeko laguntza hori daukagu, eta beste horren beste, baina adibidez etxe bizitzaren egoera orokorrean aurzaurgarri hauetzat oso oso latza da. Hemen aur bat azteko kostua oso altua da. Oso altua da. Espainiako batez bestekoaren gainetik dago zalantzarik gabe, ba, jo dezagun 700 € inguru edo izan daitekeela hilean aur baten kostua, pentsa zer suposatzen duen horrek. Eta horrek gizartea bi abiaduratan kokatzen du. Badago gizarte bat zeinak eutsi egiten dion erritmorri, baino eusten ez ziotenak, atzean gelditzen ari direnak, berreskuratzea, integratzea ezinbesteko pausu bat litzateke bai. Pilar, galdera bat egingo dizut edo interpretazio bat eskatuko dizut, eta bai, ez da broma, bai? Benetako datu bat da. Atzo irakurri genuen datu bat, esate baterako Gipuzkoan txakur gehiago omen dago umeak baino. Ez dakit zuri zer iradok izan dizun honek, zer esango zenuken honekin? Ez da broma, ez da broma. Ze askotan hitz egiten dugunean krisi demografikoaz, ezakit konturatzen garen zer egiten ari garen. Osea, hipotekatzen ari gara etorkizuna, hori nabarmen. Eta aldi berean, pentsatu behar duguna da zergaitik gertatzen den hori. Askotan, beti agertzen diren faktoren artean, ba, haifin, gazteak, oso berekoiak dira, nahiago izaten dute, bizitza lasai egin, eta bar, eta bar. Bueno, olakoak egongo dira, baina hori ez da oinarriari, begiratzen baldin badiogu, hori ez da arazoa. Esaten ari baldin bagara, aur bat, aurra izatea dela pobrezian edo estualdi ekonomikoan erortzeko arrisku faktorea, bueno, hori umeak izateko garaian dauden pertsonek badakite. Badakite zein den aur bat azeren kostua, badakite zer behar den bizitza osorako edo bizi proiektu luze bat martxan jartzeko, behar da egonkortasun ekonomikoa, behar da nolabaiteko segurtasuna. Halakorik ez dago. Ez dago egoera ekonomikoa erabat ziurgabea dalako, eta horrez gainera ez ditugulako politika publikoetan behar diren laguntzak, behar diren soporteak. Europan errenta unibertsalaz hitz egiten ari da. Galdera da, gure orain botua eskatzen ari diren alderdiek baote duten horren kontzientzia. Errenta unibertsalak esaten diguna da, aurrak benetan behar baldin baditugu gaztetzeko populazioa beharko direla laguntza edo laguntza sistema, esan behar nuen propioak, ez, orokorrak, zeren ume bat izateak gaur egun abentura bat da. Abentura latza. Galdetu beharko genioke gure buruari gizarte modura eroso sentitzen ote garen, aurrik ez izaten ezin dugulako. Nahi izatea, nahi ez izatea, bakoitzaren erabakia da, hori argi dago. Baina benetan dramatikoa dena da, nahi izate hori, ezin. Eta gero, ez dezagun pentsa, ume bat izatea denik, besterik gabe, ongizatea bermatzen duen zerbait. Nik uste dut, badela, gizarte honen radiografia bat. Baina nik enuke, adakita errua ez dela hitza, baina arrazoiak bilatzen ditugunean, enituzke jarriko pertsona bakoitzaren gainean,
Orokortu egin behar dira. Orokortu egin behar dira. Eta, gizarte bat gara. Gizarte, eta bueno, ba, beste ismo batzuetatik jaso ditugun ikaspenak baliatuz, hau ere, auzi politikoa da. Eta zabaldu egin behar dugu, eta kolektibizatu egin behar ditugu aurren eskubideen inguruan, demografia dela edo ez dela, behar, kolektibizatu egin behar ditugu eztabaida hauek. Hau ez da, bakoitzak bere etxean duen arazotxo bat, hau gizarte arazo bat da.